behatzi urte hitzarmenik gabe egon ondoren, gaur Gipuzkoako metalgintzako hitzarmena sinatu dugu. Arro gaude sinatutakoa. Berdintasunean eta langile prekarioenentzat aurrera pauso nagarmenak ematen direlako. Hala ere, guk gehiago lor zitekeela pentsatzen dugu. Denok borrokarako erabakia ingo bagenu, baina zoritxarrez, hau ez da hola izan. Elak langileekin eta borrokarekin elkartea erabaki beharren patronalarekin aliatzea erabaki zolako. Hemendik aurrera borrokan jarraitu beharko dugu. Enpresetan borrokatu beharko dugu hitzarmenean lortu ez ditugun eduki horiek enpresetan lortzeko. Albiste hon hau enpresetan hobetu beharko dugu. Badugu aukera. Vamos hacia el cambio.